Biztanleriaren 10% ezin izan du bozkatu 2019ko hauteskundeetan Euskal Autonomia Erkidegoan. Milaka etorkin geratu dira bozketan parte hartu ezinik boto eskubidea ukatuta. Espainiako nazionalitatearekin soilik lortuko du etorkinak sufragioa. Traba burokratiko asko izaten dira prozesuan eta honen inguruan hitz egin dugu SOS Arrazakeria elkartekoekin. Hemen bozkatzeko eskubidea lotuta dagoela naziotasunari edo nazionalitateari. Eta hemen badago biztanle kopuru handi bat zeinek ezin duen naziotasunara iritsi edo naziotasuna lortu. Eta hori da arazo handiena. Hemen demagun Euskal Erkidegoko 10% edo 12% atzerritarrak direla. Eta, atzerritar horiek zailtasun handiak dituzte nazionaltasuna lortzeko. 40% gutxi gora bera, bada Europar Erkidegoko etorkina. Eta orduan, etorkin horiek badaukate aukera Europar Parlamenturako hauteskundeetan parte hartzeko eta badute aukera ere udal hauteskundeetan parte hartzea. Gehien besteak, badaude akordio batzuk, hitzarmen batzuk, 12 herri ezberdinekin. Herri hauetatik baldin bazara edo hauetakoak baldin bazara, orduan, baduzu aukera udal hauteskundetan bozkatzeko. Baina baita ere tramite zailak eginez gero, eta tramite horiek ez dira errez.